erruki nitaz jainko. Segikari zaizkit, egun osoan eraso egin eta zapaltzen naute. Aitaren, eta Semearen, eta Espiritu Santuaren izenean. Jesukristo gure jaunaren grazia eta jainko aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan bedizuekin. Zure espirituarekin. Jaunak esan zuen, zuen artean pekaturik ez duenak, bota dezala lehenengo harria. Aitor dezagun pekatari gerala, eska dezagun apalik, humiltasunez, barkamena zeruetako aitari. Jesus jauna, gure errua garbitzen dituzuna, erruki jauna. Jesus jauna, bihotz garbia sortzen duzuna, Kristo erruki. Jesus jauna, salbamenaren poza berriro ematen diguzuna, erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zaltsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizira. Amen. Egin dezagun otoitz. Oi jainko, zure grazia miragarriak era guztietako bedeinkapenez aberasten gaitu. Egizu gure izaera zaharretik biziera berrira aldaturik presta gaitezela zeruetako erreinuko ospeaz gozatzeko. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin batean jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Daniel profetaren liburutik. Heriotze paia eman zioten Susanari. Susanak oihu handi eginez esan zuen. Betiko jainko, eskutuak ikusten eta gauza guztiak gertatu baino lehen ezagutzen dituzuna. Zuk dakizu gezurrezko aitormen egin dutela nere aurka. Hoiek, beren gaiztoz nere aurka asmatu duten hontan errugabe izanik hiltzera noa. Entzun zuen jaunak haren oihua. Hiltzera zaramatela, jainkoak mutil gazte baten gogo santua argitu zuen. Daniel zen, gaztearen izena. Eta oihua handiz esan ziren, ez dut nik erantzukizunik honen heriotzean. Herri guztiak harengana itzulirik esan zion, zer diozu? Danielek haien erdian zutik esan zuen, Israeldarrok horren zoroak alzerate egia argitu eta ezagutu gabe Israeldar alaba hau galtzeko. Itzul zaitezte auzimaira. Gezurrezko aitormen egin dute hoiek honen aurka. Orduan esan zioten Danieli. Eseri zaitez gure erdian eta mintza zaitez. Hangoikoak zaharren zentzua eman bai dizu. Danielek esan zuen, bereizi itzazue bata bestea bagarnik, eta nik galdegingo diet. Elkarren gandik bereizi zituztenean, bati deitu eta esan zion. Urteetan eta txarkerian zaharzeran hori, orain datortzkigu gainera lehen egin dituzun pekatuak, zuzengabe erabakiz, errugabeak zapaltzen eta errudunak lasai uzten. Jaunak esana kontra, honela bai dio. Ez hil errugabea eta zintzoa. Beraz, emakume hau mutilarekin ikusi duzula diozun eskero, zein zuaitzen azpian ikusi duzu. Akazia baten azpian, erantzun zion. Eta Danielek gezur biribila bota duzu eta zeure buruaren gainera eroriko zaizu.
Jangoikoren aingeruak hartu du erabakia eta erdibi egingo zaitu. Ura bidali eta bestea deitu zuen eta esan zion. Judaren seme ez, baina Kanaanen seme. Edertasunak liluratu zaitu eta irritzak galdu dizu bihotza. Hori egiten zeniten Israelgo alabei, eta haiek beldurrez zuekin etzazen ziren. Baina Judaren alabak ez du jasan zuen txarkeria. Ezazu beraz, zein zuaitzen azpian ikusi duzu mutilarekin, ariz baten azpean. Erantzun zion. Danielek orduan, gezur biribila bota duzu, eta zeure buruaren gainera eroriko zaizu. Jaunaren aingerua zutik dago, ezpata eskuan, zu erdibi egiteko. Biok garbituko zaituzte. Orduan, batzar osoan, oiuko hasi zen jauna goretziz, harek salbatze bait ditu, harengan itxaroten dutenak. Eta guztiak batean, bi zaharren kontra altxa ziren, Danielek gezurrezko saltzaile aurkitu bai zituen beren ahotik. Berei egiten zieten, haiek lagun urkoari egin naiz izan zioten gaizkia. Moisesen legearen arauera hil egiten zituzten. Egun hartan, bizi errugabe bat salbatu zen. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. Ibar ilunetan banabil ere, zu nerekin bai zaude. Ibar ilunetan banabil ere, zu nerekin bai zaude. Jauna dut hartzai, ez naiz ezeren beharrean. Larregurietan etzan erazten nau, atzedenezko iturrira eran arama, eta birbiratzen dit barrena. Baramana bidezior zuzenegatik, bere izenagatik. Ibar ilunetan banabil ere, zu nerekin bai zaude. Ibar ilunetan banabil, ez nago gaiz beldur, zu nerekin bai zaude. Zure zigorra eta makila, hauek dira nere poza. Ibar ilunetan banabil ere, zu nerekin bai zaude. Atontzen didazu maia, etzaiak dauzkadala begira. Olioz gantzuten didazu burua, gainezka dago nere edontzia. Ibar ilunetan banabil ere, zu nerekin bai zaude. Zorion eta grazia ditut aldean, nere bizi guztiko egunetan. Eta jaunaren etxean naiz biziko luzaroen luzaro. Ibar ilunetan nabil, eta zure nerekin bai zaude. Nik ez dut nahi gaiztoa hiltzerik, dio jauna. Baizik, bihotz berri dadila eta bizi. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, Jesukristoren evangelioa San Juanen liburutik. haintza zuri jauna. Aldi hartan, Jesus olio mendira joan zen. Egun sentian, jauretxera agertu zen berriro, eta herri guztia etorri zitzaion. Jesus eseri eta erakusten hasi zen. Idazlari eta farisearrek ezkontza nahasten aurkitutako emakumea ekarri zioten, eta erdian ipinita honela esan zioten. Maixu, emakume hau ezkontza nahasten aurkitu dugu, eta Moisesek horrelakoak harrika hiltzeko agindu zuen legean. Zuk zer diozu? Azpikeriaz esaten zioten hori, zertan salatu izateko. Jesus ordea makurtu eta lurrean idazten hasi zen behatzez. Baina galdezka ari baitzaizkion, zutitu eta esan zien. Zuen artean, pekaturik ez duenak, bota dezaiola lehenengo harria. Eta berriz ere makurtu, eta lurrean idazten jarraitu zuen.
Hori entzun zutenean, zaharrenez aurrera, banaka-banaka joaten hasi ziren denak. Eta Jesus bakarrik gelditu zen, emakumea aurrean zuela. Jesusek zutiturik honela esan zion, emakume, nun dira zu salatzen zintuztenak, ez al zaitu inor gaitzetsi? Eta emakumeak, inork ere ez, jauna. Eta Jesusek, ez da nik ere, ez zaituz gaitzesten. Zoaz, eta hemendik aurrera, ez egin pekaturik. Jaunak esana. Eskerrak zuri, jauna. Jesusi emakume hau ekartzen diote, emakume adultera hau, eta emakume honek egin duena grabea da. Gauza askok egiten digute mina bizitzan, baino maitasunean traizio batek bezala gauza gutxik. Edeltasunezko promesa bat egongo zan atzean, eta ez dakizkigu arrazoiak, baino erlazio hori zaurituta dago, hautsita agian. Emakume honekin dona grabea da. Jesusi bi aukera eskaintzen dizkiote. Alde batetik zeozer oso gogorra, harrika hiltzea emakumea. Jesusek baiet esaten balin bado, farisiarrek esango liokete, guk ez genuke inoiz harrika hilgo, ze nola da posible zuko esatea, zu errukitsua, zu maitasunari buruz hitz egiten duzu. Eta beste aukera, Jesusek ezetz esaten balin bado, libre uzteko, ordu Moisesen legearen kontra dijola esango diote. Trampa bada, Jesusi jartzen diotena. Jesusek ez du zuzen erantzungo hainbeste alditan bezala, baizik eta Jesusi epaile izateko eskatuko diote. Epaile izateko. Eta Jesusek esango die, ni epaile izatea nahi dezue? Oso ondo, oso ondo. Zuen artean, pekaturik ez duenak, bota dezaiola lehenengo harria. Eta evangelaria kontatzen du, nola denak, banaka, zaharrenetatik hasita, juten hasi ziren. Horrena zaharrenak eta gero gazteenak, danak jun ziren etxea. Zati joan ziren. Pekatu zituztelako. Eta nola itzuli ziren etxea beraien pekatuekin. Beraien pekatari zian eta beraien pekatuak gainean eraman zituzten etxera, gizon hauek. Pertsona bakarra itzuli zen etxea, pekaturik gabe, emakume hau. Chesterton autoreak, inglesak, esaten du, Kristok nobedade handia ekartzen dola, nobedade insolitoa historian. Kristok ezpata baten bidez, distingitzen ditu, bereizten ditu, pekatua eta pekataria. Ez du errukirik pekatuarekin, eta errukia eta maitasuna pekatariarentzat. Zer egiten du Jesusek emakume horrekin? Emakume honek ez dauke beharrik beste gizonik bilatzeko aurkitu du. Benetazko senarra, benetazko gizona. Gizon honek maitatu egiten du, barkatu egiten dio, ulertu egiten dio, ongi tratatzen du, eta berarekin dago, momentu guztitan, baita zailenetan ere. Azeiten du Jesusek pekatuarekin, emakume zoaz eta hemendik aurrera ez egin pekaturik. Errukia dauka emakumearekin, eta maitasunik ikaragarria, ez dauka errukirik pekatuarekin. Hau arazo handia da,
Arazo handia da, eta gaur egun gure munduak nola konpontzen du arazo hau, nola konpontzen du pekatuaren arazoa. Bi estremo aurkitzen ditugu. Lehenengoa da esatea ez da pekatuik, ez pergupatu, ez da pekatuik. Gaitasunean promesa bat hausten balin bada edo fedeltasuna ez da eze pasatzen, ez da pekaturik. Eta beste estremoa pertsonak demonizatzea da, pekataria gorrotatzea. Jesusek ez da hau egiten, ez bata, ez bestea. Eta ez bata batekin, pekataria maitatzen du, eta pekatua epaitzen du. Jesusen epaiketa pekatuarentzako da. Eskadi ezaiogun Jangoikoari garizoma hontan, gutako bakoitzak pakeak egin ditzagula gure Jangoikoarekin, errukitxoarekin, beti barkatzen digu, eta beti maitatu, eta ulertzen digu, edo zein dela gure egoera, horrela izan bedi. Jesusen heriotza eta pizturaren misterioak gertu ditugula, aurkeztu ditzagun fedez eta itxaropenez gure eskariak Jangoikoren aurrean. Eska dezagun datorren Pasko garaian, bataioa jasoko duten kristau gaien alde. Eska diezaiogun jaunari. Zun arren jauna. Eska dezagun gaixo guztien alde, bereziki eskatuko dugu, heriotz larrian edo uzin dauden gaixo guztien alde. Jaunak azken une hortan indartu eta sendatu ditzan, eska diezaiogun jaunari. Zun arren jauna. Eska dezagun beren lana zerbitzu bezala bizi duten guztien alde. Medikuak, erizainak, garraiolariak edo beste hainbeste, Jangoikoak beren lana fruitu ederrez bete ditzan, eska diezaiogun jaunari. Arren zun jauna. Eska dezagun gure alde, gutako bakoitzaren alde, Jangoikoak fedean indartu gaitzala eta pekatuarekin betirako hausteko grazia eman diezagula, eska diezaiogun jaunari. Zun arren. Erruki zakizkio jauna, otoitzean ari zaizun elizari, eta begira begionez, zure aurrean makurtzen diren bihotzei, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Bedeinkatua zu jauna zerulurren Jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ogi hau, lurraren indarrak eta gizakiaren lanak sortua, hauxe egingo zaigu biziaren ogi. Bedeinkatua zu jauna, orain eta beti. Bedeinkatua zu jauna zerulurren Jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ardo hau, mahatxondoaren indarrak eta gizakiaren lanak sortua, hauxe egingo zaigu betiko zorionaren edari. Bedeinkatua zu jauna, orain eta beti. Senideok egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia Jainkoari eskaintzerakoan.
aurrezteko eta gizona salbatzeko. Misterio santuak ospatzean jauna, geure bihotz berritua eskaintzen dizugu pozik, gorputzeko penitentzien fruitutzat. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotzak, jaunagan dauzkagu, eskerrak jangoiko gure jaunari. gukita zuzen. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti, guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guztit santu, jainko ahal guztidun beti ereko horri. Zure semearen ekaldi salbagarriari esker, mundu guztiak aitor dezake zure handitasuna. Izan ere, gurutzearen indarrean, miragarriro agertzen dira, bai munduaren epaia, bai gurutziltzatuaren nagusitasuna. Horregatik guk ere, aingeruta santu guztiekin batean, goresten zaitugu jauna, poz betean esanez. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna. Zerulurrak beterik dauzka zure diztirak, osana zeru goienetan. Bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu, ogi ardo hauek, zeure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol, egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean, eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena, ekizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, haudegu hau berri ona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izangoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure Eliza. Eramazu maitasun osora, Francisco gure aita santuarekin, Jose Ignacio gure gotzaiarekin, eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izangoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak, eta hildako guztiak ere, harritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, gu guztio betiko bizia iritsi dezagun, Jainkoaren ama Maria Virginia doatzuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Jainkoak Espiritu Santuaren bidez, bere seme-alaba egin gaitu. Horregatik konfiantzaz, esan dezagun Kristok irakatsitako otoitza.
Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena. Etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere. Maiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu utzi tentaldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zurea dezu erregetza, zurea gozpe eta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari, eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baitzera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea, beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatuak entzen duena. Zoriontsuak jaunaren maida deituak. Jauna, ni ez nahi zinor zu nere etxean sartzeko, baino esazu hitz bat ta sendatuko naiz. Ez alzaitu inor gaitzetsi, inork ere ez jauna. Ez tanik ere, ez zaituz gaitzesten. Zoaz eta ez egin berriro pekaturik. Komunio espirituala. Sinesten dut jauna, egiaz presente zaudela, zeruan bezala aldareko sakramentu santuan. Gauza guztien gainetik maite zaitut, ta zua hartzeko gogotsu nago. Baina une hontan, sakramentueran hartu ezin bazaitut ere, zatoz nere bihotzera. Eta egiaz hartu bazintut bezala, esarkatzen zaitut, ta oso osorik bat egiten dut zurekin. Jauna, ez nadila sekula zugandik urrundu. Amen. Egin dezagun otoitz. Zure sakramentuen graziak sendotzen gaitu jauna, egizu garbi gaitzala geure jokaera okerretatik Kristori jarraituz, zugana bizkor joan gaitezen.
Errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. bedeinka zaitzatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Bihar arte, zoazte jaunaren pakean. Agur Maria, graziaz betea, jauna dago zurekin, bedeinkatua zerazu Andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure sabeleko fruitua, Jesus. Santa Maria, jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarien alde, orain eta gure eriotzeko orduan. Amen.